egoera dute aztergai, eta zehazkiago, arnasgunek hizkuntzaren biziberritzean izan dezaketen garrantzia. Topaketaren bigarren eguna da hau, potoloena, eta dagoeneko martxan da. Joseba Elorza, makina bat adituk hartuko dute parte, edo parten hartzen ari dira dagoeneko. Bai, duela ordubete inguru hasi da, bi helburu ditu konferentzia honek, alde batetik hizkuntza gutxituen biziberritze prozesuetan arnasgunek duten garrantzia aztertu eta gogo eta piztea, eta bestetik hizkuntza gutxituen egoera soziolinguistikoa sendotzeko proposamenetan neurri zehatzak partekatzea. Gaiari ikuspegi askotatik helduko zaio, besteak beste, demografia, hizkuntza politika, kulturgintza, lege babesa eta hiztunen ahalduntzea aztertuko dira besteak beste. Gaur eta bihar, hemen Azpeitiko Soreasu kulturgunean aurkezpenak, eztabaidak eta mainguruak egingo dituzte. Mugarri izango da mundu osoko soziolinguista, hizkuntzalari eta adituentzat, gai honen inguruko nazioarteko lehen konferentzia izango baita. Euskal Herriko ikerlari eta adituak ez ezik, Eskozia, Gales, Kanada, Katalunia eta Egotiroleko hizlariak ere bilduko ditu konferentzia honek, eta gu euretako batzuekin izan gara. To give a presentation today on the situation of the French language in Canada, which is, of course, in a minority situation in the country. Important that experts on the question meet in order to exchange ideas and better understand how things are handled in other countries. Osoak behar du arnaskune onak eta indarrekin. Eta oso garrantzitsu da, olako espazioak mantentzi euskara sustatzeko, indartzeko eta albalin badu behintzat ez, lau izitara zabaltzeko. Nahi badu gune horiek jarraitzea, dentsitatuztun, dentsitate handiko guneak izatea, politikak egokiak garatu behar dira, eta nolabait hemen hori aztertuko dugu. UEMA da zuzen ere, topaketaren sustatzaileetako bat, eta UEMako kidere batekin zaude, Joseba Elorza? UEMA da konferentzia honen sustatzaileetako bat, antolatzaileetako bat, eta horrexegatik hemen gurekin daukagu Iñaki Jurrebaso soziologoa, UEMako ikerketa teknikaria da, eta esan dezakegu Iñaki, arnasguneetan aditua ere bazarela. Egunon? Egunon, bai. Esan dugu, arnasgunen inguruko konferentzia gaur eta bihar hemen Azpeitiko Soreasu kulturgunean egingo duzue, eta mugarri izango da, arnasgunen garrantziaren inguruan arituko den lehen nazioarteko konferentzia izango da. Bai, egia esan hizkuntza gutxitu askotan daukagu arazo berdintxua, arnasguneak ahultzen ari direla, eta horren inguruan harremana badaukagu, beste toki batzutako adituekin, da ikerlariekin, baino lehenengo aldia da horrela fisikoki elkartuko garena gure gai hauetaz eta hitz egiteko. Konferentziaren muina edo izenburua galdera bihurtuko dugu, zein garrantzi dute arnasgunek hizkuntza gutxituen biziberritze prozesu horretan? Bueno, arnasguneak hau da hizkuntza bizi dauden lurraldeek bere biziko garrantzi dute. Lehenengo eremu hauetan sortzen direlako hiztunik trinkoenak, bai gauta egun euskeraz ari diren hiztunak batetik, eta euskeraz errezago egingo dutenak, erderaz baino, hori gero oso garrantzitsua da hizkuntzarentzat. Eta horrekin lotuta, ingurune hauetan, pixka bat testu ingurua euskararen aldekoa da. Euskararen alde bultzatzen du. Beste Euskal Herriko toki gehienetan testu inguruak erderaren alde bultzatzen duen bezala, horrela da, inguru hauetan euskararen alde bultzatzen du, eta besteak beste horregatik, bertan belaunaldi arteko jarraipena modu betean ematen da. Transmisioa erresa da, eta hurrengo belaunaldiek ondo ikasten dute hizkuntza eta euskaraz bizi dira. Egia da hemen etxean Euskal Herrian datu kezkagarri batzuk badauzkagula, ez? Gero eta gutxiago dira 160 gorako euskararen erabilera duten udalerriak, hau da arnasguneak. Bai, hori da azkeneko 25 urtetan bizi dugun prozesua, ez da hemen bakarrik gertatzen ari, nahiko joera orokorra da, azkenean nazioarteko joerak, teknologia berriek, kultur eredu berriek, migrazio fluxuek, alderdi askok eragiten du hortara. Eta, bada asunto bat oso kontuan hartzekoa, ze azkenean arnasguneri gabeko hizkuntza gutxituak nolabait esateko maila bat bera pasatzen dira egote, hau da, hizkuntzaren osasuna asko galtzen da lurralde batek, nazio batek ez baldin badauka bere lurralde trinkoan normal hizkuntza gutxituan bizi den jendea. Iñaki, zure esaldia da, beharrezkoa ez den hizkuntzak ez du aurrera egiten. Zer egin behar du orduan?
Bueno, hori da egoera, ez da guk daukagun egoera da, iparraldean frantsesa beharrezkoa dela eta euskera ia ez dela beharrezkoa, eta hegoaldean berdin gaztelania eta euskerarekin, ez da. Eta hori da daukagun arazo handi bat. Zer egin behar da, ahalik eta gehien gero ez da beharrezkoa bihurtu, bai eremu jakinetan, izan eskola, izan administrazioa, eta baita ere lurraldean. Eta hori da, arnasguneekin lotzen den aria hori da, ez da. Behar dugu lurralde zati bat, zenbat eta handiago bat, zenbat eta trinkoago hobe, nun normala euskeraz bizitzea den, eta nun euskera jakin gabe, beharrezkoa den euskera neurri batean, bertan egoki bizi ahal izateko. Eta horretarako, antzeko egoeran dauden beste herrialdetako ikerlariekin, ikerketak partekatuko dituzue gaur eta bihar, ez da? Bai, hori da asmoa. Egitarau polita daukagu eta hori da asmoa. Oso ondo, Iñaki, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta probetxuzkoa izan dadila konferentzia. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zuei. Mila esker bioi ikerketez ari direla eta arnasgunei buruz Euskal Herriko edo Euskal Udalerrien mankomunitateak Siadeko etxeari eskatu zion ikerketa bat egiteko eta ikerketa horrek ondorioztatzen duena da euskera larrialdi linguistikoan dagoela eta 2036 arnasgunerik ez dela geratuko, Aitziber. Horrek kezka sortzen du eta hortan ari dira, ez? Nolabaiteko soluzioak irtenbideak topatzen. Ez da erresa. Bai, pozgarria da badagola jendea, ez? Hortan pentsatzen eta ikertzen, baina datua oso kezkagarria da. Jorre Basok berak aipatu du euskarak lege aurrean egoera ezberdinak ezagutzen ditu 7 probintzietan barrena. Lapurdi, Xiberon edo Baxe Nafarroan bizi garenok ez dakigu zerren arnasgune bat ere. Ez daukago eskubiderik ere euskara zartatua izan gaitezen exigitzeko, baina nik uste dut hain zuzen ere lehen Opikara magazinaren kongresuaren baitan, ez? Euskarak eta feminismoak eskutik helduta aurre egin dezaketela, ez da aipatu, ez? Baina askotan migrazioekin edo migranteekin lotzen da kezka bera, euskararen etorkizuna bera, eta nik uste dut azken batean euskara badela eta euskarak izan behar dola inklusiorako tresna, ez? UEMak biltzen duen bezala, hizkuntza bat beharrezkoa zalin bada, desagertu egiten da, gaur egun zoritxarrez beharrezkoa ez da, endaian bertan bizi zaitezke erdara hutsean, ez frantsesez, gaztelera hutsean. Orduan, poza ematen dit, azpeitian bilduta egoteak, eta lehena da, okerrez banaiz, ez da dila azkena izan, eta atera gaitezen zulotik. 10 eta 52 inklusiorako tresna aipatu duzu, inklusiorako tresna ere bada, zinema gaur abiatu